Gero urtekin Joseba bakarrik. Nahiko lan. Gastatzen ahiaiz, gastatzen, gastatzen. Gastatzen. Joseba, Googleen Joseba Apaolaza jarriz, 49.900 emaitza ateatzaitu. Ez esan. Etxian egotea etzai gustatzen, ala hipoteka latza dauka. Hori asko da, eske bitxuan, asko da hori. Ikierri, oi? Ikierri, Denia, zeltzea iz? Baratza baizki. Ondo. Bueno, etxean etzegia zen mandemora pasatzen duan, baratzean dezente. Baratzean dezente, oain negu parten gutxitxo. Zazi, jendu dena saldo edo? Zorro, saldo ez erre. Saldo. Etxeako, tomate batzuk. Etxeara parten tomate, oain negu gutx. Lau, eskarola, porru, triste batzu baino, oain ere. Perezaz, baratza Eztiko hori pezat, bai. Guztika, euri asko indik, eta... Eta tomatia zen uzko izan dek aurten? Aurten, ere galdu itxut. Aurten, aurten. Manen, ja, surfatot, kesi kaldo bordelez, da mendieta, mendieta. Gainien, hon behar, da igual gedo, jau, serie bat okatezeik. Baita hemengoa, tomatia. Ez da hemen, hori Ameriketatik, naritzen da. Gaur zimel asko etorri dukau, baina gaur baino itxura kaskarragoarekin ikusi. Bai, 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 hain zuzen ere, bastan filman, hola xe ikusi gendu. Dios! Nei guztan zai, bai? Txura kaskarra? Bueno, bai, arazi, sexi jare ba, baina... Rekuperatu alaiz, eure honera etorri alaiz, ja. Zerakin. Txarlesia jota, bai? Gaizki, gaizkiate. Kaskarra baino... Makillakin, rodaje makillakin, egin behar nintzen, Abai. Txe, unuen digetan, Bai, etan againia, Hombre, amigo, utzi behar Pelukadek? Ez. Baina hor, anemia puntu bat dakotela ematik, Bai. Señor de Urtsua. Garai bateko jauntxua, anaia. Bai, hau Ameriketa saltzen joan. Honen anaia. Lope da irregen da. Hemen gelitu zana, hori da. Hau anaia, Urtsua. Eta kumen bat, zeu. Puta komia kondo itetxuk, Agotek eta, zea. Puta komia kondo itetxuk. Natura, natura. Horrea ze bilan ere harkin. Ni daukaten karakterrekin da, gezurra irudi. Ek. Behin goaz egin makien pelikula ezaguan. Armen nari zena. Baita ere. Horrea ze bilan egin ez. Nik inditut, benetan, guardia zibil guztik, polizia guztik, ondo ikizki guardia zibilak. Reketea, legionarioa. Benetan, egin dizkiat, hola, zera... Aitakoa zer esanik ez, beste labo bost, oseak... Zentuak ze azentorekin egiten dituk? I, guardia zibila ointxe esango izuet. Nere lehenengo kastina, ondarretako hotelean, 100 metroko itxeko zan. Eta behar zituztela guardia zibil batzuk, iaber ustez. Hortxe, hasi nintzen azento kaskar bat egin erdi kazerenoa, erdi malagenoa. Ezer pentsatu gabe, nik, hola. Eta esan ziaten, muy bien, muy bien, da hartuta, etako itxan, etako itxan hartu nintzen. Hora, zake, haki nintzen. Ataunen papera ikiko. Lehenengo lana. Karreatzuk egin arazintzi guten, hotelean, ion nintzen. Ez, kastina zai, gaztetxo. Jaio garria. Jaio garria. Balas izan zan, bai. Ona.